Kaixo Gremlins, gaurko klasean testu historikoei buruz hitz egingo dugu, konkretuki nola egin dezakezue testu historiko komentario bat. Baina komentarioa hasi baino lehenengo pausu bat eman behar duzu. Kasu honetan, irakurketa. Pentsa dezakezu ez dela garrantzitsua, baina klasifikazioa, analisia, komentarioa edo zure iritzi pertsonala ondo planteatzeko irakurketa egokia egin behar duzu lehenik eta behin. Beraz, lehenengo pausua arreta handiz irakurtzea da. Lehenengo irakurketa horretan hori egin behar duzu bakarrik, irakurri. Ez azpimarratu. Lehenengo irakurketa hori egin ezkero, bigarren irakurketan bai azpimarratu beharko dituzu. Kasu honetan, hitz batzuk, zeintzuk, izenak, datak, zenbakiak eta horrelakoak. Ondoren, idei nagusiak azpimarratu beharko dituzu. Azkenik, beste aspektu oso garrantzitsua zure komentarioan da materiala hurbil edukitzea, behar duzun material guztia. Kasu honetan, klaseko apunteak edo klaseko testu liburua adibidez. Lehenengo pausua eman duzu. Tekstua irakurri eta hitz eta idei nagusiak azpimarratu. Orain komentarioarekin hasi alzara. Zein da lehenengo pausua? Lehenengoa da klasifikazioa. Eta klasifikazioan apartatu ezberdinak ditugu. Lehenengo apartadua tekstuaren izaera tematikoa izango da, zer nolako mota tekstua den. Arlo honetan 3 gauza oso garrantzitsuak eduki behar ditugu kontuan. Lehenengoa tekstuaren forma, bigarrena tekstuaren edukia eta hirugarrena tekstuaren jatorria. Lehenik eta behin formari buruz hitz egin beharko dugu. Eta forma ezberdinak daude, adibidez, tekstu historiko juridikoa, tekstu historiko literarioa, tekstu historiko zirkunstantziala edo narratiboa, eta azkenik historiografikoa. 4 hauek forma ezberdinak dira. Adibidez, lehenengoa juridikoa, tekstu konstituzionalak izango dira, edo tratatuak, edo baita legeak. Normalean, artikuluak agertzen dira. Tekstu historiko literarioak, ostera, memoriak izan aldira, edo oroitzapenak, gutunak, nobelak, autobiografiak, prentsa artikuluak eta bar. Testu historiko zirkunstantzialak edo narratiboak, txosten ekonomikoak edo sozialak izan aldira, gobernu ebazpenak edo adierazpenak, gobernu bulegoak, aldarrikapen edo adierazpen politikoak, diskurtso parlamentarioak, testu historiografikoak alderantziz, historialariak egindako lanak dira. Lehen esan bezala, testu motan ere bai edukiak kontutan eduki behar dituzu. Zeintzuk izan aldira edukiak? Edukiagatik testu historikoa honakoa izan daiteke. Politikoa, soziala, kulturala, erlijiosoa, geografikoa, filosofikoa. Azkenik, jatorria ere bai kontutan eduki behar dugu. Eta jatorrian 2 esenplu ditugu. Garai horretako dokumentuak direnak edo bigarren mailako iturria. Testu historiografikoak adibidez, gaur egungo historialariak egindako lana, edo bigarren mailako iturria. Adibidez, testu historiografikoak. Gaur egungo historialarien lanetatik ateratako tekstu bat. Klasifikazioan ere egilea edo egileak kontutan eduki behar ditugu. Normalean tekstuetan ja aipatzen da egilearen izena edo egileen izenak. Baina askotan aurkituko dituzue tekstu asko aipamen hori gabe. Izenik ez balego, testuen elementuen bidez identifikatuko genuke. Egilea ezagututa, haren biografia trazatu behar da. Azken finean bere biografia ere lagundu dezake tekstua ulertzeko. Beharrezkoa da biografia jartzea tekstu komentario batean? Beharrezkoa ez da. Baina 2 edo 3 lerro jarrita ondo gera dezake. Hirugarren aspektu garrantzitsua hartzailea da. Nork jasotzen du mezua? Pertsona batek bakarrik, gizartea orokorrean, talde mugatu batek,
Laugarren aspektua da idazlearen edo idazleen intentzioa. Zein da testuaren asmoa? Zein da lortu nahi duen helburua? Horrek eramaten gaitu ondorioak ulertzera. Azkenik, kontutan eduki behar dugu klasifikazioan ingurune historikoa. Oso garrantzitsua da tekstua denboran eta espazioan jartzeko. Askotan esan dizuet historia espazioa denbora dela. Zuk ezin duzu historia egin datak edo lekuak ezagutu gabe edo datak eta lekuei buruz hitz egin gabe. Beraz, une historikoari buruz hitz egin beharko duzu klasifikazioan ere. Oso laburra, 2 edo 3 esaldi bakarrik. Klasifikazioa eginda, bigarren pausa eman beharko dugu, eta bigarren pausuan analisia egin beharko dugu. Analisian testuaren eduki tematikoak zehaztu behar dira, adibidez zein da testuaren gaia, zeintzuk dira idei nagusiak edo zeintzuk dira bigarren mailako ideiak. Era berean pertsonaiak agertu aldira testuan, euren izenak agertzen baldin badira, jarri beharko dituzu. Era berean gertaera garrantzitsuak agertu aldira testuan edo deskribatu aldira, hauek ere bai komentatu beharko dituzu. Analisia ez da beharrezkoa oso luzea izatea, baina bai gutxienez edukitzea lehen esandakoa. Zein da gaia, zeintzuk dira idei nagusiak eta zeintzuk dira bigarren mailako idei horiek. Mesedez, ez egin eskematikoki, dena garatu behar duzu. Klasifikazioa egin dugu, analisia ere bai, eta ze atal dator orain. Atal garrantzitsuena, iruzkina edo komentarioa. Atal honetan, testuan aipatzen duena, historiarekin lotu behar duzu. Beraz, kontestuari buruz ezagutzen duzun guztia idatzi behar duzu. Baina kontuz, kontekstua ez da bakarrik garai horretan gertatzen dena. Kontutan eduki behar dituzu aurrekariak eta ondorioak. Beti kontutan eduki behar duzu gaur gertatzen dena aurrekari bat daukala. Beraz hori zure iruzkinean kontutan eduki behar duzu ere bai. Beraz, Frantziako iraultzari buruzko testu bat baldin badaukazu aurrean, kontutan eduki beharko duzu zer zen Aintzinako erregimena. Eta ondorioetan Napoleon inperioari buruz hitz egin beharko duzu. Beste adibide jarriko dizut. Azterketan Espainiako Gerra Zibilari buruzko testu bat baldin badaukazu, kontutan eduki beharko duzu Bigarren Errepublikari buruz hasi beharko zarela hitz egiten. Eta frankismoari buruz hitz egin beharko duzula ondorioak esplikatzerakoan. Beraz, lehen esan bezala, atal hau oso garrantzitsua da. Klasifikazioa eginda, analisia ere eta baita iruzkina, ja azkeneko pausua amaiera da. Kasu honetan, amaieran sintesirako gaitasuna erakutsi behar duzu balorazio orokor bat eginez. Azken sintesi interpretatibo bat izango zen. Zera da, testuaren esanahi orokorra jasotzen duena. Bukatzeko zure ebaluazio pertsonala jarri beharko duzu, jakina zure iritzi pertsonala beti arrazoituta egon beharko da. Ikusi duzuenez, testu historiko baten komentarioa egitea luzea da, eta gauza asko garatu behar dituzu. Baina kontutan eduki hau bizitza bezalakoa da, gauzak praktikatu behar direla. Gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik eta gustatu baldin bazaizu, badakizu sakatu like eta suskribitu. Agur!